zorionak, Eskerrik asko. Eta hau da zure saria, 3. sairia, zorionak, eta mila esker nahi dolako kanpaina parte hartzeagatik, bale? Eta hau da zure saria, zorionak. Gure irakasleak esan zigun kanpaina honen inkesta egiteko eta klasean egin genuen. Bai, niretzat lagungarri izan da, zeren eta ikusi ahal dut non dauden batxilergoak eta hori. Bai. Txikitatik ikasi dut euskaraz eta jarraitu nahi dut. Oraindik ez dakit, ziur, baina letren bidez joango naiz.